Zidearazen nagoen diarrian, goizero, zazkuretan trena hartzen nagoen berrara joan eta nabide bat ikastuko. Anaizen dago bera izan, errezagoa izan, inok esan dago zartzen, fusio hau izan nire lana denuten. Gerra horretik, unibertsitate bidean, hori esen, mutil gaztia, leku danetan bazertzen zitsuen honi. Zeratuak, daltzai dana jakin badakizenak, azkar ikasten dago zutorri lehentzia, isiltasuna eta onazia da. Isiltasuna eta onazia hori, Mertxek eta bere anaia bere, ez daude sekula aztu. Domingo, Ignacio Jose Mari, Rita eta Victoria, no? Euren bilobak, gure hemen arreta horretan be zauze. Isiltasun eta onazia hori, historiaren parte bat da, eta gure lehentzia ere dut da. Kontautako baino, zenitidu hau da izan da minen hori bat da. Denborak, xehetasun eta datu asko eruan dituz, izena bebai agian. Ostera, berba honek anoa kontestatzen nabilela, jabetzenaz memoriak min ondizea egiten jabetzen dagoela, lagu goi urte eta